Ibai Parkeari buruzko esposizio iraunkorrean gaude. Bertan, Ibai Parkearen inguruko datu ezberdinak aurki ditzakegu. Baita ere, hainbat maketa. Maketarik politenetariko bat, honako hau da. Bertan, animalia ezberdina ikusi ditzakegu Ibai Parkean aurkitzen ditugunak. Beraien artean, batez ere hegaztiak. Eta hegaztien soinuak ditugun botoi batzuk ditugu hemen. Bertan, botoia eman ezkero, soinua asmatu dezakegu edo entzun dezakegu. Ze soinu egiten duen hegazti bakoitzak. Zein hegazti izango ote da hau? Etorri eta probatu zuek. Lehenengo solairu honetan aldi baterako esposizioak egoten dira. Aldatzen joaten dira urtean zehar.